Egitea asko zobea zela, gainera 26 urtekin errekuperazioa asko azkarrago izango litzateke. Egia esan ez dut min askorik sentitu, dena oso ondo joa denari da, ez dut min askorik. Unai Lasok lasai hartu behar duela badaki. Mutil oso bizia naiz, eta asko kostatzen zait geldi egotea, baina horrela ere ikasten da. Bizkaia eta Gerendiaingo aurrelariak ez du denbora alferrik galtzen. Irakurtzen ari naiz, gero seriak ikusi, amarekin kartetan ibili etxean. Hurrengo urratsa, makuluak bazterrean ustea izango da. Independentzia gehiago izango dut, gidatu ahal izango dut, eta dena orduan hori. 3 aste hauek pasatzerakoan, bizitza normalagoa egingo dut. Bizikletara gaur igo da lehenengo aldiz. Kilometro asko falta zaizkio oraindik, baina berandu baino lehen betiko Laso ikusiko dugu. Operazioa oso ondo joan da, eta nik uste ez duala problemi izango gero, Unai Laso berdin ateatzeko. Nik uste gogo gehiagorekin aterako naizela, hilabete kanpoan egonda. Lankideak ikusteko asteburuetan telebista piztu ohi du Baikoko nafarrak. Asko gustatzen zait pilota, eta beste ikustea ere, horrela ere ikasten duzu, nik uste. Gaur-gaurkoz pozik dago Laso eta ez galdetu binakako txapelketarako itzuliko den edo ez. Ez dut pentsatzen oraindikan noiz hasiko naizen jokatzen, ze oraindikan luze doa.